pixkat bueltatuta urgentziasko dekreto proposamen honetara. Hemen bultzatzen dien neurri gehienak badoa zuzenduta gehiago eraikitzera, eta azkarrago eraikitzera, eta hainbat tramite eta desagertarazteko azkartasun hau areagotzeko. Badakit dokumentu hau aztertu egin dezula, orduan aldi guzu agian zure arriskuren bat ikusten bai duzu dokumentu honi, edo kezkaren bat, edo zure iritzia eman. Bai, lehenengo kezka izan da formarena, forma aldetik Jaurlaritzak berak egin du lege proposamen hau, lege proiektu bat bezala tramitatu beharko litzatekeena, baina nola ez dituzten txosten prezeptibo guztiak jaso nahi, eta esate baterako lurralde antolamendu eta hirigintzako batzordearen iritzi negatiboa saiesteko, zer egin dute? Haien bere legebiltzar taldeen bidez tramitatu, bai? Orduan ez da lege proiektua, da lege proposamena, ematen du tontakeri badala aldaketa, baina horrekin saiesten dute txosten perceptibo mordo bat jaso behar izana, eta horietatik batzuk negatiboak izan zitezkela susmatzen dut besteak beste ingurumen arloarena, ezta? Ze hemen ere ikutzen dira zenbait kontu ingurumenarekin ere lotuak. Beraz hori formari dagokionez, baita ere esango nuke lege hau idatzi duela abokatu urbanista batek eta enkargatu zaiola, enkargu hori eta ordaindu zaiola diru publikoarekin, baina gero tramitatu dutela EAJak eta PSek, legebiltzar taldeek beraiek egin izan balute bezala. Nik hau publikoki esan dut eta ez didate kontrakoa eraman, legebiltzarrean bertan, beraz, horrek ez du esan nahi arrozea daukadanik, baina nik uste hortik zerbait badagoela. Eta gero edukia nahiko kezkagarria da. Nik uste asko aipatu dela edabideetan, babes publikoko etxeen kopuruak murriztuko direla 120 zoru urbanizagarrian, badakizu oraintxe bertan, etxe guztien 175 izan behar dela babes publikokoa, hemen jetxiko da 160ra. Beraz, 15 puntu portzentual direla 120, ezta? Zentzu horretan, nik uste erosten ari direla EAJ eta PSE Laferren kurba famatuaren bersio urbanistikoa. Zer da Laferren kurba? Pues neoliberalismoaren ideologoetako batek, zala Ronald Reaganen aholkulari ekonomikoa, marraztu zuen zerbileta batean, ez talako kurba bat, esanez, zergak jetxi zitezkela neurri batera, eta hala ere rekaudazioa igo, ezta? Hori, ekonomiaren munduan frogatu da gezkurrezkoa dela, baina Jaurlaritzaren ideia da babes publikoko etxeak jetxiko ditugu, eta hala ere babes publikoko etxe gehiago lortuko ditugu. Zergatik esaten dute? Esaten dute hori zenbait operazio urbanistiko geldirik omen daudelako zenbakiak ez zaizkielako ateratzen promotorei. Orduan, horretara dator aldaketa hori konpontzera. Beraz, hor plus bat, bonus bat ematen zaie eraikitzaileei. Beste bonus bat asmatu dutela eraikitzaileentzat da 110, horrela gehiago, handitu daitekela eraikigarritasuna, izendatzen baldin bada operazio urbanistiko bat lehentasunezko jarduera moduan. Lehentasunezko jarduera moduan izendatzen bada, hori udalbatzak erabakiko du, gobernuaren proposamenez, hor zenbait kontu operatibo egongo dira, eta tresna berri bat asmatu da hori garatu alizateko, deitzen dena lehentasunezko jarduerako proiektua, eta besteak beste, 110ko bonus bat emango zaio, zoru urbanizagarrian babes publikoko etxeetan bihurtuko dena, alegia, 110 hori ez da izango etxe libreetan, baizik eta babes publikokoetan, baina hiri lurzoruan, ahaztu zaie, testu hau egin dutenei esatea baitare babes publikoko etxeetan joango dela. Beraz, nola ahaztu zaien, etxe libreetan joango da 110ko bonus hori. Hori gutxi ez balitz ere, proposatu dutena da lehentasunezko jarduera proiektu hoietan egitea plangintza, alegia, kalifikazio zehatua eta kudeaketa dena aldi berean, dokumento berdinean, eta gainera horrek aldatu dezake plan orokorrak esaten duena, 110ean. Ez dakit hori oso ondo nola neurtuko den, eta horrek suposatzen du nire ustez, orain arte ezagutzen dugun hirigintza plangintzaren, ez dakit eriotza, baina bai iraultza ikaragarria ekar dezake. Ze, arda daiteke esate baterako hau ditzakular bezalako zoru urbanizagarri bat, izendatu lehentasunezko jarduera, horrekin automatikoki 110 etxe gehiago egin daitezke, beraz 3.500etik 4.000ra igoko da, gutxi gora bera,
Eta gainera, egingo da plangintza eta kudeaketa aldi berean. Aurkeztuko da udalean, eta aprobatzen bada, aurrera. Aurrek ere, arkitekto txikientzat ere, arazoak ekartzeaz gain, karo, nik uste, balako lehentasunezko jarduerak egongo direla promotora handien esku, dauzkatenak arkitektuak haientzat lan egiten, karo, egin behar badezu plangintza, eta kudeaketa aldi berean, segurazki kudeaketa jarriko da plangintzaren gainetik, da benetan garrantzia daukana, eta nik uste, orain arte irigintza askok egin badugu Excel batekin, hemendik aurrera, Excela izango da nagusi, ez? Hora, nik uste, badauzkala zenbait gauza oso kezkagarriak alde horretatik, eta auditzakularren adibidea jarri dut ez kasualitatez, zeren eta uste dut beste zenbait aldaketa ere datozela auditzakularren oinarrituta esate baterako. Ingurumen organoa orain arte Jaurlaritza da. Hemen esaten da udala bera izan daitekela. Hori ja esaten dute legez kanpokoa izan daitekeela, Europak esaten du udalak ezin diola bere buruari baimena eman ezer egiteko, ez? Alegia, instituzio batek ezin diola bere buruari, eta halako zerbait halako zerbait proposatzen da. Zergatik esaten dut auditzakular, zeren eta plan orokor berriaren aurrerapenaren gainean eman da ingurumen iritzi bat, Jaurlaritzak eman du, eta esan du espresuki, gomendatzen da auditzakular ez dadila garatu. Karo, iritzi negatibo bat jasotzen dute, lege hau sartzen da, eta beraz orain udalak berak emango dio iritzi positiboa bere buruari, ezta? Eta gero gainera, auditzakularren badaude zoru batzuk kutsatuta amiantorekin, hemen ere, horren aurrean, esaten da, naiz eta ez iritzi, txostenak esanez ez dagoela kutsatuta lurzoru hori, jarraitu daiteke garapenarekin orain ez bezala, ezta? Beraz nik uste, aipatzen ari naiz auzo zehatz bat, igual ere baita ere Donostian gaudelako, baina ez bakarrik horregatik, nik uste neurri handi batean daukatela hor, karo, ointxe bertan Donostin dago etxeen azken erreserba hori izan daiteke, Antondegi desklasifikatzen bada, eta Denis Itsasok berak esan du, lurzoruaren legea aldatuko badute, ez dala Gasteizen arazoak egon direlako, esan du Bilbon eta Donostin egon direla, eta Bilbon oraintxe bertan plan orokorra begiratzen badezue, 2022an aprobatu da, berria, eta ez dago lurzoru urbanizagarririk, ez dago. Beraz, Donostin daude arazoak. Nik uste ez duela esan zehazki auditzakularrengatik egin dugu hau, baina nik uste puntuak lotzen badituzu, halako zehozer ateratzen da, eta hau erabiliko dute hemendik aurrera beste leku guztietan, eta nik uste nahiko kezkagarria dela, hemen zaudetenok irigintzan ari bazarete, lehentasunezko jarduera hauek, benetan datoz iraultza bat ekartzera, ikusiko dugu ze zentzutan. Horrengo galdera pixka hortik handa aipatu dezunarekin, urgentziazko neurria, ulertu daiteke behin-behineko zerbait izango aliz bezala, baina kezka ere bada, zenbateko iraupena edo zenbat denbora geratzeko dagoen eginda plantamentu hau, eta honek ekarri beharko lukeen 2006ko lurzoruaren eta hirigintzaren legearen berrikuspena, edo zein da ordena, edo agian lurzoruaren legea, debatean egon barko litzateke, eta txertatu beste neurri mota batzuk, eztabaida sakonago baten ondoren. Lurzoru legea aldatzen da, orain aipatu ditudan zoru urbanizagarriko estandarrak aldatzea edo erreserbak aldatzea lurzoruaren legearen aldaketa bat ekartzen du. Nik uste dut lurzoru legea aldatu daitekela zenbait puntutan, baina ez dut uste zoru urbanizagarriko estandarrak aldatu behar zirenik. Nik hemen proposatzen dudana da, zuzen ere, hiri lurzoruan dauden estandarrak aldatu behar direla, baina ez txikira, baizik eta handira. Esan nahi dut. Uste dut, zenbait operazioetan, hiri lurzoruetan gertatzen direnetan, promotorek diru pilo bat irabazten dutela. Bide batez, lehen esaten dutela, promotori zaizkiela zenbakiak ateratzen, baina ez dute esaten ze zenbaki diren horiek. Orain ere nik ere esan dut diru asko ateratzen dutela, orain jarriko dute adibide bat, Eta gero, nik uste hitz egin behar dela promotorek zenbat irabazten duten, ez? Zenbat irabazten du promotore batek, ze karo? Aurrekoan komentatu genuena, ez? Bartzelonan argitaratuko zituztela dokumentu guztiak, ez? Bueno, Bartzelonan esate batero, okerez banago, birpartzelazio proiektuak publiko egiten dituzte eta hemen ez, hori ja azteko.
Gardentasunaren alde ere, adibidez hori izan ziteken aldaketa bat, lurzoru lege berri batean txertatu zitekena. Baina esaten nahi nintzen promotoren irabaziak, ezta? Nik uste, ointxe bertan zu diru bat dauzkazu, daukazu sartzen duzu kutxa kontu korronte batean eta 0 ematen dizu iaia. Karo, etxe bat erosten baduzu, eta hori ere badago liburuan eta badago etxe bizitzaren arazoan, errentagarritasun handia ematen du, nahiko arrisku gutxirekin. Esan nahi dut, zuke etxe pisu bat erosten duzu eta lokatzen duzu, eta jasoko dituzu irabazi batzuk 6 eta 10 ingurukoak urtero. Hori pasada bat da, eta hori dago etxe bizitzaren, ointxe bertan, arazoaren muinetako batean. Ze eraikitzaile batek, eraikitzaile esaten dut, eta ez promotore, lursail batean, proiektu bat egiten duenean, beti komentatu dugu, irabazten duela 6 inguru, eta gero 13 gastu orokorretan, eta igual enpresa handia baldin bada, igual gastu orokor gutxiago, eta pizkat irabazi gehiago, ezta? Osea, irabazten dute rentisten moduan, ia. Gau, promotorek nire ustez gehiago irabazi behar dute, ze gehiago arriskatzen dute, hori egia da, baina zenbat irabazi behar dute. Ze ni tasadore izan naiz, hori ere aipatzen dute hemen, pizkat mailaren gainean jartzen ditut kartak, osea, nik ere lan egin izan dut sistema honen alde, eta hori ere kritikagarria izan daiteke, baina ikusi dut, promotorek irabazten zutela 15, 18, igual horiek izan daitezke zenbaki normal batzuk, baina adreiluaren burbuian irabazi izan dute 25, ere, inbertitutakoaren 25. Osea, inbertitzen zituzten 4 eurotatik bat irabazten zuten. Hori onargarria da, ez dakit. Eta ez dakiz zenbakitan begiratzen egin duten lege hau, ezta? Eta esan dute, babes publikoko etxeak murriztu behar direla. Orduan, ez dakit nola hasi naiz esaten hiri lurzoruetako operazio batzuetan promotorek asko irabazten dute, esate baterako birdensifikazioetan. Hemen aipatzen dut, lehen esan dudanean, hobeto doitu behar dela zer eraiki, pentsatzen ari naiz batez ere birdensifikazioetan, ezta? Azken hamarkadetan, hirigintza azkar samarra egin dugu eta geratu zaizkigu erdigunetan zenbait toki ondo konpaktatu gabe, ez nago esaten orain parkeen gainean eraiki behar dugunik, baino behar bada errepide korapilo batzuetan bai egin daitekela, gainera horrela kaleak errepide horiek kale bihurtu daitezke eta pizkat amableak bihurtu, nik uste Donostiko plan orokorrean halako zerbait dagoela planteatuta Gipuzkoa 20an, nik uste interesgarria dela, eta operazio horietan nola zoruan instalazio gehienak ja sartuta dauden, hor eskatu daiteke erreserbak handiagoak izatea gaur egungo 140 horiek baino. Gasteizko birdensifikazioan. Egin dira 11.000 etxebizitza berri, Salburuan eta Zabalganan, baino ja urbanizatuta zeuden zoruetan. Zer egin dute? 11.000 etxe horiek dira babes publikokoak 100, osea, ja ez da legeak esaten duena 140, ez 100, eta gainera lagapena 115 izan ordez, normaleena izaten dena, bi herenda, alegia 166,66. Zergatik oso lukratiboa zelako promotorentzat, instalazioak jasartuta zeudelako lanaren bate egin behar zen, baina oso gutxi, eta beraz horrelako operazioetan gutxienez proposatzen dut hor estandarrak igo behar direla bai. Gero daude beste operazio batzut hiri lurzoru finkatuan, ez dakit, eraikin bat botatzen da eta berria egiten da, edo lursailen bat gelditu da eraiki gabe eta eraikitzen da, horietan, oraintxe bertan, EAen erreserba 0 da. Ez dute babes publikoko etxerik egin behar. Eta hori adibidez Katalunian aldatu dute. Eta sartu dute, gutxienez Bartzelonan, 130 babes publikokoa izan behar da. Egia esan, kontestazioa handia izaten ari dela eta kantidade aldetik oraingoz ez dute lortu oso neurri ez dakit emankorra izatea, baina igual 30 gehiegi izan daiteke, hori hitz egin genezake zenbakiaz, baina nik uste zeozer jarri behar dela baita ere hiri lurzoru finkatuan, batez ere gentrifikazio prozesuen aurrean oso interesgarria delako, berritzen diren etxe guztietatik batzuk izatea babes publikokoak, ezta? Eta gero adibide batekin bukatuko dute zera galdera hau. Gasteizko Florida kalean, dago lursail bat, ekipamendu bat egiteko zegoen, jabek, rurales, kaja laboralen, kutxa laboralaren inmobiliariak, isga promozioak, eskatu zuen birkalifikazio bat, bale? Ja zeukan proiektu bat, egiteko ez dakizen bat etxe bizitza, eta ikusi zuen udal gobernuan eta budal batza osoan ez zuela lortzen gehiengoa.
kalkulatu zuen zenbat zen 1,5 emango ziona udalari, eta ikusi zuen ez ezala ateratzen, esan zuen, bueno, emango dizuete 1,5 gehi beheko 2 lokal. Horrek esan nahi du, horretara kapaz badaude, o pres badaude, horrek esan nahi du, diru asko irabazten dutela, haulako operazioetan. Orduan, birkalifikazio zentrikoetan, ere, igo behar dira estandarrak.